Gaur EHBek, EH Bilduk jakitera eman du bere asmoa dela zentsura mozio bat beste indar politiko aurrerakoi eta ezkerretarrekin adostea eta adostu aurretik eztabaidatzea. Uste dugu hori dela agintzen duena azkeneko autonomiako egoeraren eztabaidatutakoak eta adostutakoak baita ere. Han bost aldiz eskatu zitzaion Yolanda Barcina Andreari hauteskundeak aurreratzeko eta eskari horrek berak ez baldin badu aintzat hartzen behar du nolabaiteko bere bidea egin eta bidea da bat bakarra zentsura mozioa. Horri ikusiko dugu baita ere beste indarrek zer dioten eta guk gure aldetik jarrera jakinarazi dugu hori eztabaidatzeko eta adosteko prest gaudela esanez.